Abiadura handiko trenak Euskal Herriko giza aztarna zaharrenak eta Pleistozenoko fauna aztarnak dituen leze txikiko bazuloa birrendu du. Arrasateko leze txikia itzulora sartzeko ohiko pasabidea harriz estalita aurkitu dute eta barrualdea zulatuta. Tunela pasatzen da leze txiki barrutik. Duela 2 urte hartu ziren leze txikiko bazulo barruko ohiko bide bat etenda zegoela. Barreneko galerietarako bidea berriki eroritako harri handiz estalita zegoela. Leze txikiren lagunak Arrasateko eta inguruetako espeleologia zalen taldea jakinarazi du garai hartan ia egunero izaten zirela leherketak HTaren obretan, eta horiek sortutako dardarek eragindako lurjausia izan zitekeela leze txikiko bazulo barruko ohiko bidea etenda egotaren arrazoia. Bada urte hasieran beste bide batetik barnealdeko galerietara iristea lortu zuten, eta izugarrizko kareharri eta lurjausiarekin egin zuten topo, azpiko galeria guztiz estaltzen zuena. Orduan konturatu ziren abiadura handiko trenaren tunela leze txiki barruan egin dutela, aitzula zulatuz. Espeleologoek gogor salatu dute gertatutakoa. Euskal Herriko historia aurreko aztarnategi garrantzitsuenetakoa da leze txiki, gizakiaren aztarnarik zaharrenak aurkitu dira bertan. Eta espeleologoek iritzi diote leze txiki modu horretan suntsitzea onartezina dela, Arrasateko eta Euskal Herriko ondare arkeologiko garrantzitsua izan da. Hain justu Eusko Jaurlaritzaren dekretuaren arabera leze txikiko bat babes ingurunean aurkitzen da. Dekretuak berak dio leze txikiren muga batzuk norainokoak diren jakiterik ez dagoenez alboko ingurune endokastikoa ere babestu nahi dela. Testu inguru horretan ez da Debagoienako baiaran abiadura handiko trenaren obrek kalteak eragiten dituzten lehenengo aldia. Aurrerago ere iturburuak agortu zirela jakin zen, errekak loitu eta kutsatu edota lurjausen ondorioz errepidetan ere kalteak izan ziren. Donostiako Ainor Gauzoaren eta Lasarte Horia herriaren artean dagoen Belartzagoikoan 200.000 metro karratutik gorako azalera duen industrialde bat eraiki nahi dute. Proiektuak hasiera batean zentro logistiko handi bat aurreikusten du, eta zati handi bat Amazon multinazionalarentzat izango litzateke Aritzalde kolektibo ekologistaren arabera. Hasiera batean Amazonek Oiartzunen eraiki behar zuen zentroa, gerora bertan behera utzi zuena. Orain Donostiako Belartzagoikoan sortu nahi duten makropoligonoan kokatuko den susmoa dago herritarren artean. Baina multinazional horrez gain, beste enpresa batzuentzako tokia ere izango da. Pabilloiak, denda, gasolindegi bat eta hotel bat aurre ikusten dira. Duela hainbat urte sortu zen auzia da hau. Izan ere atzera begira jarriz 2016an legez kanpoko arroka isurketa bat egin zen, baina enpresak eta udalak ez dute kendu. Mercadonako eta McDonaldseko obretan 150.000 metro kubiko harri inguru isuri ziren. Handik 3 urtera Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak isurketa hori legez kanpokoa zela egiaztatu zuen. Hala ere enpresak entzungor egin die beti udalaren eskaerei eta isunei. Ildo horretan udalak ere iragarri zuen hondakinak kenduko zituela, baina ordutik material gutxi atera dutela esan du Aritzaldek. Are gehiago kolektibo ekologistak uste du harri horiek etorkizuneko industrialdean erabiliko direla. Gaineratu dute proiektu hau Donostiako saltoki txikientzat mehatxua izango dela, baita ingurumenarentzat ere. Etorri gara, Maineruko herritarrei babesa ematera, eskatu dutelako eremu legez ez Euskaldunetik eremu mistora pasatzea, eta hori eren ez da oso aldarkapen txikia izan, hori ere ez dio unartu, ez dio Txibiteren gobernuak ez dio unartu. Baina PSOE-rentzat inoiz ez da momentu euskararen alde egiteko, ez? Adibidez,
Aste honetan berean jakin dugu Lerinen, herritar askok eta familia askok nahi dutela eredua eta bertan euskaraz ikasi eta hoiei ere ez esan diete ez. Bai, atzo entzun nuen, eta ni badazpada deitu nuen telefonoz, ez zita bat neukan orduan, badazpada, bai. Ez dut asko entzun, ez da giz rebindikazio klasa daukate, ez dut asko entzun, baina, bueno. Pero aquí en Pamplona sí, se nota un poquitín, que hay que ayudarles. Bai, zer badakit, bai. Bueno, ez dut idearik, benetan. Ez zait interesatzen, ez da pensatu ere. Uste dut txartzen ari dela, ez da giz zein dan arrazoia, baina txartzen ari da, bai. La valoro hacia mi parte bien. Yo no he tenido ningún problema con la salud pública. No. Nola ez fa, beti hobetzen alda, bai. Porque donde tendría que haber 5 médicos, hay 2. Y no, supongo que con eso no dan abasto a todo lo que nos pasa, porque tienen una simple consulta y te dan cita telefónica para una semana. 3 urte betetzar dira Zaldibarko zabortegia amildu zenetik. 2020ko otsailaren 6an, milaka tona lur eta zabor amildu ziren Berte Recycling enpresa kudeatzen zuen zabortegitik behera. Luiziak arrastaka eraman zituen Alberto Sololuze eta Joakin Beltran langileak. Beltran oraindik lur azpian dago, Sololuzeren gorpua bakarrik aurkitu zuten. Amiltzaren ondorioz gainera diosina, furano eta metal astunez bete ziren eskualde jendetsu baten airea, lurra eta ura. Oraindik arrakala nagusi da eta gertatutakoa antzuranez erortzeko Zaldibar Argitu plataformak ekitaldi bat antolatu du otsailaren 5an Eitzagan. Joakin Beltran eta Alberto Sololuze oroitu zabortegian gertatutakoa ez errepikatzeko bermeak exigitu eta erantzukizun guztiak argitzeko eskatuko dute. Eguerdiko 12:00 ekingo diote ekitaldiari eta arratsaldera arte musika emanaldia, lore eskaintza eta hitzartzak izango dira Eitzagan, Joakin Beltran eta Alberto Sololuze langileak oroituz. Atzera begira jarri zabortegia 2011an hasi zen hondakinak jasotzen eta 35 urtez betetza aurreikusten zen, 2056 urtera arte. 2012an 185.000 tona hondakin jasotzetik 2018 eta 2019an 500.000 tona baino gehiago jasotzera igaro zen. Urte horietan Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan hondakin gehien pilatu zuen zabortegia izan zen. Zaldibarko hondamendiaren harira 2 auzi ireki ziren, bata ordea 2021an itxi zen, fiskaltzak eta auzipetuek sinatutako akordioarekin. Bigarrena berriz ingurumenaren aurkako delituagatik ireki zuten, eta Durangoko lehenengo instrukzio auzitegiaren eskutan dago. Zaintza lanak ezinbestekoak dira bizitzeko. Ezin dira ikustezin eta merkantizatzen jarraitu. Etxeetan, lantokietan eta harremanetan langile klaseko emakumeak izaten jarraitzen dugu zaintza sostengatzen duten. Denboraren eta baliabideen pobreziak bilatzen jarraitzen dugu. Zaintzak irauli ditu. Dena aldatzen. Egungo zaintza erregimen kapitalista eta patriarkala eraldatzeko asmo mobilizazio prozesu bati ekin diogu. Hitzarmena negoziatzen daudenez, ez dela egia, kuota igotzen diete usuarioei, horrek suposatzen du 6,5 edo 10 baten tartean igo gera, eta 300 euro hilean. Gainera, egotzitan langileen hobekuntza batera dala, ez? Eta iruditzen zaigu oso mingarria horrelako argudio bat erabiltzea gezurra denean. Guretzat
publikoa izan beharko litzateke zerbitzu bada, eta ez du egiten. Halere, behin dirua eman da, kudeatu behar duzun zerbait da, ezin duzu utzi, eta alde batera utzi parte hartu gabe, ez? Bizkaiko metalgintzako gehiengo sindikalak asanblada ezberdinak egin ditugu gure ordezkariekin eta militantziarekin eta oniritzia eman diogu. Lan eta enplegu sailaren bitartekaritzak aurkeztutako azkeneko proposamenari. Inork ezin du ukatu, mahai gainean dagoen proposamena bakarrik dituela aurrera pausuak eta hobetzen dituela Bizkaiko metaleko langileen lan baldintzak eta bizi baldintzak. Argi eta garbi utzi nahi dugu, greba egunei esker eta aurrera eramandako negoziazio gogorrari esker Bizkaiko metalgintzako langileen eskubideak eguneratu eta hobetuko direla. Labeko militantzia harro dago egindako borrokagatik eta harro dago borroka horren ondorioz gaurko proposamena dago mahai gainean. Dugu zelan antolatzen garen, guk edukei buruz argi daukagu ez da lan nahikoa eta hortik aurrera ikusi beharko da beste aldeak, beste patrona, beste sindikatu zelan baloratzen duten eta hortik aurrera gu ere kokatu beharko gara eta egon beharko gara guri jendea. Pentsio erreformaren kontra milaka pertsona kaleratera dira Ipar Euskal Herrian eta Frantzian. Baionan manifestazio jendetzu egin dute erretreten erreforma injustua hau erretiratu lelopean. 17.000 lagun inguruk egitasmoa gaitzetsi dute sindikatuen arabera. Ikusi da aurrekoan bezala, baginan jende pila bat eta gaur ere nik uste dute jendea etorri dela ongi eta guretzako biziki importantea da kalean egotea. Sindikatu eta eragile sozialek erretiro hartzeko adina 62 urtetik 64 atzeratu nahi duen Elisabeth Borne lehen ministraren erreformari ezetz esan diote. Bien bitartean, Bornek dio pentsio hartzeko gutxieneko adina 64 urtera igotzeko plana negoziezina dela. Horrez gain, pentsio osoa jasotzeko 43 urtez kotizatzea proposatu du Parisko gobernuak. Astelenean, heldu zen pentsio erreforma Frantziako asanbleara eta otsailaren 6an hasiko da eztabaida. Hala, pentsio erreforman eragiteko beste 2 greba egun gehiago iragarri dituzte sindikatuek, otsailaren 7 eta 11. Macronen gobernuaren hitzetan gaur egungo pentsio sistema defizitarioa izango da hemendik urte batzuetara, eta horrek justifikatzen du erreforma egin behar. Hala ere, sindikatuek diote egungo sistema osasuntsu dagoela. Ikusita erreforma hau, egin nahi duen erreforma hau erabat injustua dela eta erabat antisoziala dela. Bada grebez gain urrengo egunetan mobilizatzen jarraitzeko borondatea erakutsi dute sindikatuek. Importantea da kalean egotea ere. Ikusi behar da, hemendik aintzina ere nola jarraitzen duen dinamika honek, mobilizazio eta greba egun hauek, baina nik uste dut erabat ere edo bestera, zerbait gehiago ere egin beharko dela, baldin eta nahi baldin badugu gure aldarriak eta gure deialdiak eta gure aldarrikapenak eta entzunaraz. Urtarrilaren 21 Arabako Mahastiak zigilu berriak kontseilua osatu zuen. Espero zen baino askoz beranduago izan da. Izan ere, urriaren amaierarako aurreikusita zegoen Eusko Jaurlaritza, Arabako Foru Aldundia eta Abra elkartea bilera batean biltzea, kontseilua osatzeko eta estatutuak sinatzeko. Aurrera pauso hori beharrezkoa zen aurtengo uzta Arabako Mahastiak zigilu berriarekin merkaturatzeko. 2022ko urrian Eusko Jaurlaritzak onartu zuen behin-behineko baimena. Horrekin, zigilu berriaren alde dauden upategiek, euren ardoa Arabako Mahastiak izendapenarekin merkaturatu dezakete, baina soilik estatuan.
Gaiak hasieratik hainbat erreakzio sortu ditu, batez ere Errioxako kontseiluan. Zeinek zenbait erabaki hartu ditu Arabako mahastiak zigiluaren sormena oztopatzeko. Bestalde, Arabako Foru Aldundiak berriz ere azpimarratu du zein den bere ustez bide eraginkorrena. Trabajando en un marco descentralizado, tutelado por las administraciones vascas, con la colaboración del Consejo Regulador Rioja. Y que esa es la ambición silenciosa de una amplia mayoría de riojalavesa. Arabako Mahastia Kontseiluaren lehendakariak, Emilio Agillok, azaldu duenez, izena emateko epea zabalduko dute, nahi duten upategiek eta mahastiek zigilu berriarekin merkaturatzeko. Lo que llamamos vino de parcela, ¿no? Entendemos que cada parcela tiene su peculiaridad y da sus vinos diferentes. Hala ere, merkaturatzeko mugak ez izateko, Europatik behin betiko baimena ailegatu behar da. Hala ere, Abrak maiatzean egin zuen eskaera eta oraindik ez dute erantzunik jaso. Beraz, momentuz eta ezusteko horik ez badago, aurtengo uzta Arabako mahastiak izendapen berriarekin salduko da estatuan. Avui continuarem lluitant, però és veritat que la lluita es va aclarint. I avui hem consolidat coses que portàvem 5 anys treballant per consolidar i que obre una nova fase. Debe interpretarse en el sentido de que una autoridad judicial de ejecución no dispone de la facultad de denegar la ejecución de una orden de detención europea basándose en un motivo de no ejecución que no se derive de la decisión. Herrioa, mundua den itsasoa, itsaso eta tsunami erraldoian euskara bera delako. Aitzitik egitarau irekia eta bizia da. Iruztutoinen inguruan egituratzen dira. Eskertza, euskal kultura eta komunitatea. Lehenengo eta behin eskerrik asko egunkariako lantalde osoaren izenean eta bereziki egunkari auzian atxilotu, torturatu, kartzeleratu, baitutako eta absolbitutako sumario kideen izenean. Batasunaren bidea ekimen kolektibo zabala egingo dugu, martxoaren 24ean, Errenteria eta Donostia lotuko dituen 8.000 pertsonako gizakate erraldoi baten bidez. Honek erakusten du nola lan egin nahi dugun kilometroen eredu berrian. Elkarlanean, argi baitago, bakarrik baino hobe egiten dela aurrera elkarrekin. Eta guzti honen testigu, Herrioa, garenaren isla. Eta herriolarekin izan nahi genukeen haren naturazko ispilu, gure ispilu naturala. 60. hamarkadan ikastolak behar, gizarteak zuen behar bati erantzuteko jaiozian, ez? Eta hor bazan, testu inguruak horrela eskatuta, euskara, euskal kultur transmisioari eta euskaldun izateari begirako erronka bat, ez? Eta horri erantzuteko euskal hezkuntza sistema nolabait asmatu, diseinatu, pentsatu eta abiatu beharra zeon, ez? Eta horri erantzuteko jaio ginen. Gaur egunera etorrita,
Guztet horretan jarraitzen degula, bai? Kalitatezko euskal hezkuntza eraikitzen, eraldatzen eta eskaintzen. En una ciudad pequeña, mis recuerdos obviamente de Vitoria son siempre muy buenos porque al final siempre que voy es como volver a casa. Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politikarako Sailburua, Pilar Rodríguez, liburuaren koordinatzailea eta Deustuko Unibertsitateko irakaslea, Isabel Ergera, zinemagilea eta liburuaren azalaren egilea. Askok bezain parekidetasun eskasa izan du. Donostiako Tabakalerak Ebilai erakusketarekin hasi du 2023 denboraldia. Optikaren eta balistikaren historiaren ikuspegi kritikoak planteatzen du, eta jatorri ezberdinetako 10 artista garaikide baino gehiagoren obrak ditu ikusgai. Erakusketaren oinarria inoiz neutrala ez den begiradari eta balistikari buruzko azterketa bada, eta aurrerapen teknologikoek optikaren aurrerakada ekartzeaz gain armamentuaren garapenean ere baduten eraginari buruzko azterketa kritikoa jorratzen du. Ildo horretan hainbat kontzeptu lantzen dira erakusketan, hala nola subjektibotasuna eta alteritatea, proiekzioa eta ikusgaitasuna, gardintasuna eta opakutasuna, baita kontzeptu horiek politikaren arloan dituzten ondorioak, besteak beste arraza eta generoa. Proiektuaren komisario lanak Ana Teixeira Pintok eta Oier Etxeberriak egin dituzte, Reina Sofia Arte Zentroa Museo Nazionalarekin lankidetzan. Eta adi, ekainera arte ateak zabalek izango ditu Ebilai erakusketak.
poetak berak ezin duena eginda poema publikatu eta umezurtz utzi liburua bere horretan. Hor egin beharko litzateke lan bat, sare bat, bertsoak irakurtzea osgoran, kontutan izan jentea. Ez bakarrik norberatzen dut. Tira bien. Sí. an jaio zen Altzania Mendi Kluba eta bi ekimen ospetsuengatik ezaguna da, Mendi Festivala eta Mitzarro lasterketa. Araian, Azparrenan kokatzen den udalerrian aurkitu dezakegu kluba eta bere eskaintza. Zonaldeak badu sarma propioa, mendiz inguratuta dago, besteak beste aratz ikusi dezakegu oso hurbil. Hemengo inguruan, aratz inguruan eta Altzaneko mendietan, asteburoi hurbiltzen da jende pilo bat. Eta hortik sortu dira, hortik atera dira, hor daukagu Juanito Jarzabal, daukagu hor Pou Anaiak, daukagu Baioz, eta pilo bat jende baita, ezaguna eta ezaguna ez dena baita. Datorren urtean egingo dugu ja 10. urte horrena. Eta zera baten sortu genuen kluba, batez ere eta hemen ez da inoiz egon benetako klub bat eta orduan gauza da, hemengo zonaldea ikusita zenolako baliabide, mendiko baliabideak eta naturalak dituen, zerbait sortzea da. Eta honekin batera baita, dinamizatzea pizka bat ere, herriko bizitza baita. Beti izan dugu hori helburu baita. Hemengo jardunaldiak, festivalean, eta baita ere egiten dugu maiatza ekainen aldean hor Mitzarro bira. Hori izango da gure proga edo gure ekimen estrella, vamos. Da mendiko lasterketa baita ere antolatzen dugu horrekin batera martza. Aipatu dugunez, Mendi Festivala oso ezaguna den ekimena da, izan ere 11. edizioa antolatu dute aurten. Hasiera batean, 2012an, ez zuen Altzania klubak antolatu. Eta lehenengo bi edizioak udalerriko bi lagunek antolatu zituzten, Angel Gordo Barbado eta Álvaro González de Alaiza. González de Alaiza zendu zen eta 2021etik aurrera festivalean omenaldia egiten diote. Gu beti nahi saiatu gara modalitate desberdinak. Bai goinmendiak, jakina, gero eskia, baita mendi lasterketak, bizikletak eta mendiak eta abenturarekin zerikusia duten aktibitateekin. Hori Alberto Iñarrategi, Aletzikon, Oiane Kortazar, Maiora etorri da, Juan de Nazar etorri zen, Juanito Jarzabal, Riko Txokoa. Ateratzeko baita, hemengo jendeak egiten ditute edo egin ditzaketen gauzak baita. Azken zian mendiko munduan. Hortik aurrera urtero beti ateratzen da zerbait. Ez bakarrik ezaguna dira, ez bakarrik ospetxo dira, baizik eta azkenean nolako festival baten ere jendea bilatzen duena da atzaldea ondo pasatzea.
Bada eguerdiko 12:30 pasata dira, beraz, iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako gaur gurean daukagu Zigor Ibarzabal, ikastolen elkarteko hezkuntza arduraduna, kaixo? Kaixo, una. Ondo etorri. Tira, egunotan, edo, azken hilabetetan bereziki, hezkuntzaren afera guztien hau eta pentsamentutan egon denean, hartu dezagun parada ikastolen elkartean sakontzeko eta hobeto ezagutzeko, beraz, agian hasteko eta testuinguruan kokatzeko zer beharri erantzuteko daude edo daude ikastolak. Bueno, galdera sakonetik hasi gea. Nik uste, historikoari begiratuta, hirurogeigarren hamarkadan ikastolak behar, gizarteak zuen behar bati erantzuteko jaio zian, eta hor bazan, testu inguruak horrela eskatuta, euskal kultur transmisioari eta euskaldun izateari begirako erronka bat, eta horri erantzuteko euskal hezkuntza sistema nolabait asmatu, diseinatu, pentsatu eta abiatu beharra zeon, eta horri erantzuteko jaio ginen. Gaur egunera etorrita, uste horretan jarraitzen degula, kalitatezko euskal hezkuntza eraikitzen, eraldatzen eta eskaintzen, beti ere gizarte justuago, solidarioago, eraikitzaileago, ekintzaileago bat sortu nahian, eta hori da gure oinarrien, oinarri garrantzitsuak hor daude, eta horri egoten jarraitzen dute, bai. Eta horretarako bereziki bi alorretan mugitzen gara, pixkat gure hezkuntza ereduaren antolaketa eta egituran, eta alderdi pedagogikoan nola ez. Eta horre ikastolen ereduan, sakontzeko, Eukerzonabil bi afera ezberdinetan banatzen duzue, batetik egongo litzateke antolaketa egiturari dagokiona, eta bestetik ikuspegi pedagogikoa bera, lehenengoari iritzita hasteko, antolaketa egiturari dagokionez, zer duzue eskuartean, edo nola moldatzen zarete? Horre azpimarratu behar deguna da, ikastolak sorreratik autogestioan, autoeraketa horretan, oinarritzen diren erakundeak garela, bai. Eta horretarako, daukagun edo aukera hori ematen dugun egitura juridikoa kooperatibak eskaintzen digula, bai. Beraz, ikastolak kooperatibak gara, ezaugarri ezberdinetakoak, baina denak ere hor kokatzen gara, eta horren gako nabarmena parte hartzean egongo litzateke, gure komunitate osoaren parte hartzea, bai profesionalena, baina bai familiena ere bai, eta familien parte hartze hori guretzat gako garrantzitsu bat izanik, garrantzia, ezinbesteko garrantzia ematen diogu, bai, eta nahi ditugu familiak busti, ikastolaren kudeak eta horretan, baina maila gorenean, erabakimenean ere busti nahi ditugu, eta egitura horrek horretan laguntzen digu, nolabait esateko, familiek ere ardurak hartzen, ikastolaren kudeaketan, komunitate osoari begirakoak, orduan ez da bakarrik zuri begirako erantzunkizunak dituzula, baizik eta partekatzen diren erantzunkizunak daude bestegiko ere bai, eta hor jartzen dugu guk fokua momentu askotan, bai. Eta egiturari dagokionez, egitura horrek ahalbideratzen digunari dagokionez, hobeto esan da, azken finean gure erabaki nagusiak batzar nagusietan, eta artezkaritza kontseiluan hartzen ditugu, bai? Eta bi foro horiek nolabait esateko, bi foro horietan guraso eta profesionalen parte hartzea zuzenekoa da, eta erabakimen zuzena daukate, beraz esan dezakegu familiak eta profesionalek dakatela ikastolaren oraina eta etorkizunaren gaineko ardura eta erabakimena. Horrek ekarpen handia egiten dio beraz hezkuntza prozesu osoari. Bai, azken finean, horren bitartez gauzatzen degulako gure proiektua eta gure eskaintza, bai. Azken finean, bai kudeak eta mailako, baina bai maila pedagogikoko erabakiak ere hartzen ditugulako foro horietan, beraz bere biziko garrantzia dakate.
Gero horrez, zuena den alde pedagogiko bat ere bada, hor zer azpimarratuko zenuke? Bueno, hezkuntza proiektu propio horien sorkuntzan eta antolaketan, jartzen dugu guk fokoa nabarmen. Guk autonomia hori baliatzen dugu, bai kudeaketa mailan, lehen aipatu duten bidetik, horrek ematen dizkigulako aukerak askotan maila administratibo, muga administratibo ez gaindi jarduteko, pixkat Euskal Herri osorako proiektu hori garatu ahal izateko, bai? Eta maila pedagogikoan ere autonomia da hitz gako bat, bai? Guk gure jardun pedagogikoa ezaguna da neinean gaina Euskal Kurrikulunean oinarritzen dugu, bai? Eta horrekin zer esan nahi dugu. Bueno, hor, bai da, pixkat argitu beharra alde batetik kurrikulunari buruz hitz egiten dugunean zer esan nahi dugu, bai? Eta kurrikuluna herri batentzako eta herri baten hezkuntza ereduarentzako dokumentu oso garrantzitsua da, bai? Nolabait esaten dugu, horren baitan, hainbat autu egin behar izaten ditugula, beti ere, bertan markatzen dezun hezkuntza xedeari begira, bai? Beraz, kompetentzien gaineko garapena, edukien aukeraketa bat, antolaketa bat, eta guzti hori jasotzen duen dokumentu edo tresna da, guretzako azkenean tresna bat bilakatzen da, bai? Guri autonomia horrek eskaintzen digun beste zerbait da berrikuntzan jarduteko aukera bat, bai? Guk sarean lan egiten dugu, ikastola sare bat gara, elkar elikatzen dugu, elkar aberazten dugu, eta hor, gauza asko partekatu egiten ditugu, bai? Baloreak eta horiez gain, guk pedagogia, printzipio pedagogiko batzuk eta pertsona eredu, pertsona molde bat partekatzen dugu, bai? Esaten dugu askotan, gizartekide izango dien horien ezaugarri eta bereizgarri jakin batzuen garapenerako lan egiten degula, bai? Eta horrek batzen gaitu, horrek nolabait indarra, saretze horri indarra ematen dio. Eta guzti horretan ikastolentzako, ikastolen elkartea bidaide gara, beraiekin batera egiten dugun ibilbide horretan, bai? Eta gure lanero jarduna, azken finean da, hezkuntza mailan, mundu mailan gertatzen den, mundu mailan saiatzen garen horretan, gertatzen den hori, ikertu, hausnartu, eta gurera nola ekar dezakegun aztertzen jarduten dugu noski, ez dugu lan hori gure bakardadean egiten, beti ere, Euskal Herriko Unibertsitatearekin, inguruan ditugun unibertsitate ezberdinekin eta euskalgintzako beste eragile batzuekin batera lanean jarduten dugu, horretan aliatu gara eta beti ere hezkuntza sistemaren hobekuntza eta berrikuntza helburu. Gero horre Euskal Kurrikuluma aipatu zu, ez? Zergaitik, ez? Beste eredu batzuen aurrean, zergaitik horri hobetsi? Aipatu dudanez, kurrikulum batek hezkuntzarekiko daukan garrantzia, bai? Hori ja aipatu dugu, azpimarra jarri dugu horretan. Eta horrek, azken finean, guri eskaintzen diguna dagoeneko aipatu ditudan hori ez gaindi, ikaskuntzarako testu inguru batzuk definitzen ditugu, egoera batzuk definitzen ditugu, eta ikasegoera horiek, ikasikagoera horietan aplikatzen ditugu nolabait guk ikasten goazen ezagutza guzti horiek, jakintzak nolabait, ez? Eta ikasegoera horiek definitzerako, zehazterako orduan oso garrantzitsua da tokikotasunaren begirada hori ukitzea, bai? Non kokatzen dituzu egoera horiek, ez? Beti esaten dugu, ez? Ez da berdina, berdintzait, zein arloko jakintza horiek, Galizian, edo Andaluzian, edo Euskal Herrian, bai? Azken finean, guk errealitate propio bati begirako
autua egiten dugu, ez? Gure ikasleentzat gertukoak eta esanguratsuak diren ikas egoerak edo testu inguru horiek eskaini behar dizkiegu, ez? Benetan, beraiek ikasi behar duten hori, beraientzako esanguratsua izan dadin. Beraz, kurrikulum propio baten faltan, hori ere azpimarratu behar dugu, Euskal Herrian eta autonomia erkidegoan ere ez daukagu kurrikulum propiorik. Beraz, horretara gehien hurbiltzen den tresna, dokumentua, berau daukagu, beraz, guk hori erdigunera ekartzen dugu eta horren zabalkunderako lan egiten dugu egunerokoan. Gero horretaz aparte ez, ikaskuntza prozesua osoa da. Ikastolen kasuan, zer urtetatik eta kasik ez dakite ondo nabilen, 21 urtera artean, pertsonatzen ez, bizitzako urterik garrantzitsuenak izan daitezkenak ere ez, importantzia badu jarraikortasun horrek. Bai, guk horri ikastolaldia deitzen diogu, bai, batzutan 0,18, beste batzutan 0,20, lanbide heziketari ere keinu eginez ez. Eta, lehen aipatu dut, ez, gauza komunak ditugula. Komunak ditugu ikastola ezberdinen artean, baina komunak ditugu ikastola berdinaren barruan ere, ez. Eta hor aipatzen dugun pertsona eredu hori, edo partekatzen ditugun printzipio pedagogiko horien bitartez, guk nahi eta bilatzen duguna azken finean da, irakasleen arteko koordinazioa, gure eskaintza pedagogiko guztiaren gaineko koherentzia bat bilatzen dugu, ez? Eta horretarako sarea, harremanak etxeen artean eta etxearen barruan, ez? Hor bereziki, ez, badirelako momentu kritikoak deituko diegu, ez, hor etapa aldaketak ditugunean, ziklo aldaketak, etaparen barruan denean ez da inbesterako izaten, baina etaparteko aldaketak egoten direnean, kasu askotan hausturak egoten dira, ez, egiteko modu batetik, beste modu batera, irakasle talde batetik, beste talde batera, eta guk hori ahalik eta gehien zaintzen dugun zerbait da, ez, ikasleari aldaketa hori egiten laguntzeko helburuarekin egiten dugun zerbait da. Eta gero gaina horrek ere ahalbideratzen diguna da ikaslearen jarraipenean, eta jarraipena esaten denean akademikoa baino pertsonala ere oso aintzat hartzen dugun zerbait da. Horietan, hobetzeko lan egiten dugu eta hori nolabait berme bat eskaintzeko ere bai, ez? Hori alderdi, agian ikasleari begirakotik, eta familiei begira ere, beraientzako ezaguna dan testuinguru bat da. Beraientzako ezaguna dan joko zelai bat da, ez? Ikastola eremua, ikastola eremua bera, eta beraientzako lasaigarria eta argigarria da, jakitea nora jo behar duen, norengana jo behar duen, zertarako, ez, batera, bestera, eta horrek ere ahalbideratzen digu familiarekiko harreman gertuago eta zuzenago bat ekitzea. Eta aipatu dituzun kontu guzti hauetan importantzia bai duela, ez, ikas materialak, edo ikas materialek eurak, ez, ematerainokoa? Ikas materialek garrantzi handia dakate. Hor lehen aipatu dugun bezala, gertuko testu inguru horiek eskaintzea eta benetan esanguratsuak dian ikasegoera horiek sortzea oso garrantzitsua da. Bai argitu behar duguna da, ikasmaterialak beraiek nolabait irakaslearentzako baliabide bat dira. Baliabide bat gehiago, garrantzitsuak eta baina aldi berean ere ez dira montaia bateko gida bat bezala, hau da, ez dira urrats horiek bere banan beraie planteatzen duten bezala egin behar, zuk aurrean daukazun ikasle talde hori, horri egokitu behar dezu guzti hori, ez? Orduan bai argitu behar dena da ikasmaterialak beharrezkotzak dira, beharrezkotzat jotzen ditugu. Horiek testu inguratze hori oso garrantzitsua da, baina guretzat irakasleak duen errekurso bat gehiago izango litzateke eta bere eguneroko lanerako lagungarri.
Gero euskal ikuspegia txertatzen duzuela aipatu izan duzue, edo horretan alegin merezi egiten duzuela? Bai, horretarako ditugun arrazoiak anitzak dira, ez? Batzuk aipatu ditugu, ze garrantzia daukan, ez? Gertuko errealitate batean kokatzea, eta benetzat zuretzat interesgarria, edo behintzat esanguratsua dan zerbaitean kokatzea guzti hori. Baina aldi berean ere, horiek planteatzeko modua erakargarria izan behar du, ikaslearentzat interesgarri eta motibagarria izan behar da, bai. Aldi berean, modu aktiboan jokatu dezatela bilatzen dugu. Hau da, euskal izate hori barneratzu, baino ez eragiteko intentzio batekin, ez? Eta hor ere, erronka nabarmena ditugu, hizkuntza eta kulturaren aldetik, ez? Esan genezake gaur egun, euskaldun aktibo izate hori autu bat dala, ikasleak egin behar duen autu bat dala, ez? Eta horretarako bide eman behar diogu, eta horretarako gure ikasmaterialetan benetan erreferente esanguratsuak eskaini behar dizkiegu, ez? Eta euskaldun erreferenteak, gainera, gaurkotuak, eguneratuak, gaur egun euskaldun izate hori benetan islatzen dutenak, bai? Beraz guk ikasmaterialei begira egiten dugun autua garbia da. Euskal Herrian eta Euskal Herriko haur gazteetan erabeentzat ekoizten ditugu ikasmaterialak. Beraiek ditugu, ez beti ere gure ikusmira horretan, ez? Eta hemen sortu eta ekoizteak ekartzen duena da, ez dakit, bizio ikusmira propio batekin, iruditegi propio batekin, testu inguratze errealetan oinarritutakoak izatea, ez? Eta horrek egiten dio gure ustez ekarpen handia ikaskuntza prozesuai. Ez, gainera kasik ergintzaz ere hitz egin daiteke, batean bada? Zinbestean, hau da, eta gaina herrigintza maila ezberdinetatik begiratuta, bai? Badago tokian tokiko herrigintza esango genukena, hau da, ikastola bakoitzak bere herri, auzo mailan egiten duen hori, ez? Inguruko eragile, erakunde eta instituzioekin, izan udal eta bestelako instituzioekin batera egiten duten hori, bai? Eta hori agian mikroagoa den maila batean gertatzen da, ez? Eta gero, bada nazio begiradatik edo nazio ikuspegi horretatik egiten dugun lana, bai? Eta lehen aipatu ditut Euskal Herriko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea, Deustu, Udako Euskal Unibertsitatea, baina horrez gain ere aipatu ditzakegu bai Euskaltzaindia, bai Topagunea, bai AEK, bai Bertsozale elkartea, bai Euskal Gukilarien elkartea, bai zerrenda luzea da guk ibilbide horretan, ez, elkarlanean eta elkarrekintzan jarduten deguna, bai. Hortan, guk gure ustez erronka komunak ere baditugulako, hortan azpimarra jartzen dugu. Eta ikasmaterialei begira, bai gure ustez, eta behin da berriz esaten dugu, ez, Euskal Herrian sortu dira, baina horrek esan nahi du. Sortzaileak Euskal Herrikoak direla, editoreak Euskal Herrikoak direla, marrazkilariak Euskal Herrikoak direla, diseinatzaileak, maketatzaileak, guzti horiek bertakoak direla, ez, eta benetan proiektu integral, sakon eta pedagogikoki abangoardian dagoen bat sortzeko elkarlan hori egiten degula, eta gure ustez hori bada herrigintzan jardutea ere. Eta abangoardian egon daitenez metodologikoki ere ez izango du berezitasunik, lehenago ere aipatu zu, ez, apura sorkuntza ere bilatzen dela ikasleengan. Bai, horre Nei beti gustatzen zait esatea eta horrela sinisten detelako da, ez? Ikastola mugimendua berritzailea eta inkonformista den mugimendua da, bai? Eta mugimendua holakoa izanik, ikastolak beraiek eta gure komunitatea
ere bai, ez? Eta horrek ezinbestean sortzaile izatea eramaten gaitu. Metodologia aktiboen gaineko ikerketak egitera, horiek, testuinguru batzuetan ematen dituzten emaitza horiek aztertu eta gurera nola ekarri ditzakegun aztertzera, beti ere lehen aipatutako elkarlan horrien bitartez, momentu askotan, bai. Zan dezakegu, guri konforregoera horretan egotea, askotan gustatzen, ez dakit gustatzen da nitza, baina ez zaigun zerbait dela eta beti beste zerbaiten bila jarduten deguna, ez? Orduan, horretan betidanik hasieratik, ez? Euskal Hezkuntza lehen aipatu dut, Euskal Hezkuntzaren sortze momentutik horretan jardun degula eta gaur egun jarrera berdinarekin jarduten dugu. Eta aipatu dituzun material hauek, hor bide lagunain bat dituzue, eta gainera horretaz aparte, ikastolak ez diren beste zentro batzutan ere aurki ditzakegu, ez? Hori zuentzako ere importante izango da. Bai, eta hor dago gure misioan oso garbi dagoen zerbait, ez? Hau da, guk ez dugu ikastolentzako bakarrik lan egiten, bai? Noski, ikastolentzako lan egiten dugu, ikastolen elkartea gea, eta gure sarea aberastu eta zaintzen dugu, baina horrez gain argi daukaguna da hezkuntza sisteman bertan ere eragiteko helburua daukagula. Eragiteko helburu hori Euskal Hezkuntza euskaldun eta kalitatezkoa izan dadin, ez? Eta horretan, guk ekoizten ditugun ikasmaterial horiek edozein sareetako ikastetxearen esku daude, bai, horre eskaintza zabala egiten dugu eta horretarako elkar argitaletxearekin batera sortutako ikaselkar argitaletxea baliatzen dugu, bai. Bi erakundek hasieratik garbi izan dugun egiteko bat da hori, ez? Pixkat gure eskaintza hori, sistema guztiari zabaltzea, bai. Zelbururekin, lehen aipatu dutan gizartekide horiek, ez, pertsona euskaldunago, konprometituago, solidariago, eraikitzaileago eta guzti adjetibo asko jarri daitezke horratzetik, ez, horiek nahi ditugulako gure gizartean eta hori hola izan dadin ikastoletatik bakarrik ez degulako eragin behar, baizik eta ahalik eta alderdi guztietatik eragin behar digulako. Eta guzti horretan prestakuntza ezinbestekoa izango da, kasik une oro? Prestakuntza, hezkuntza berrikuntzaren oinarria da, bai? Zuk ikasmaterial punta-puntakoak, metodologia aktiboetan, ebaluazio eredu, ebaluazio marko berritzaile batean eskaini dezakezu, baina irakasleak gaituta ez baldin badaude, horren erabilera tradizionala ere egin dezake, ez? Orduan guk bai arreta handia jartzen dugu irakasle hezitzaileen ahalduntze pedagogiko metodologiko horretan, bai? Horrekin lortu nahi deguna da gelan, ez? Ikastestu inguru horretan, gelan edo gelatik kanpo egiten dugun esku hartze hori hobetzea, eta hobekuntza hori nolabait fundamentatua izatea, bai, horrekin beti ere, lehen aipatu dudan, ikaslearen jarraipen pertsonal eta akademiko horretan hobetzea. Uste dugu horretarako ezinbesteko dela irakasleek dakaten motxila pedagogiko hori, ez, ahalik eta beste betetzea, tresnak behar dituzte, estrategiak behar dituzte eta baliabideak behar dituzte, ez, eta guk, horiek eskaintzen saiatzen geha, bai, askotan zuk zeuk egin behar dezulako lehenengo ibilbide hori, ez, bada hor askotan erabiltzen dugun esamolde bat, ez, eta da nekez lagunduko duzu norbait, nonbaitera zu zeu lehenago iritsi ez baldin bazera, ez, eta hor, bai, emozioen kudeketan eta bestelako gaietan ere, bada norberak egin behar duen lan prebio bat eta gero besteekin jardunez. Pero lehentxago ere aipatu izan duzu nola tokian tokiko ez berezitasunak aintzat hartzen saiatzen zaretela, pila kontu aipatu dituzu, ez, horren artean eta hor zelako tartea daukazu, ez, alakoetan eragiteko izan ere ez da berdina izango ikastolan egotea ez dakit ezkerraldean edo eta Durangaldean.
Bai, horre azken finean ikastola eta erakundearen arteko harremana, ez da bereziki zaintzen dana, ez? Eta ikastola bakoitzak daukan behar hori saiatzen gara, beti ez da erresa izaten, ez? Ikastola asko gara eta guztiok ere mugak ditugu, ez? Baino bai saiatzen garena da bere realitatetik eraikitzen eta bere behar horiek aintzat hartzen, ez? Ez da esate baterako eta prestakuntzaz ari ginenez, ez? Ba ikastolen elkarteak nolabait bere prestakuntza plana osatzen du. Plan hori komuna da ikastola guztientzat. Ikastola bakoitzak hori jasotzen duenean bere irakurketa propioa egiten du. Ikastola guztiak ezin dute eskaintza guztia hartu, ezinezkoa litzatekeelako, bai. Orduan horre jarduten dugunean, ikastola bakoitzak egiten duena da, bere beharraren diagnostikoaren arabera, hautaketa bat egiten du eta horretarako ikastolen elkarteak eskaintzen dion hori baliatu, eta momentu askotan, kanpora ere jotzen dute, behar duten hori bilatzera, ez? Orduan, dagoena da eskaintza komun bat, nolabait, lehen aipatu dudan marko komun horri dagokiona, eta gero aparte, ikastolak berak egiten duen bere plan propio hori, ez? Eta hori da, adibide bat prestakuntzan nola gauzatzen dugun ikastola bakoitzarekiko daukagun elkarlana. Eta bukatze aldera zigorrez, eta aipatu dituzu nertzenak borobiltze aldera albaldin bada, zein dira zure ustez ikastola ereduaren gako nagusiak? Zergaitik ezagutu behar du jendeak ikastola? Sintesi lan bat egin beharra dugu hemen, ez da? Bueno, nik saiatuko nahi zirutan laburtzen eta gainera gehiegi ez luzatzen, bai. Uste hor badagoela gure ADN-ean txertatuta dagoen euskal kulturaren transmisio eta ezagutza eta sorkuntzarekin, ez? Lotuta dagoen hildo bat, hor indar handia jartzen dugu, bai, eta gainera Euskal Herriko ikuspegi horretatik, ez, gure nazio ikuspegi horretatik, badaukagun erronkari jarraiki, ez, hezkuntza sistema nazional hori eraikitze bide horretan, ez, horretarako jaio ginen eta horretarako lanean jarraitzen dugu. Bigarrenik aipatuko nuke komunitatea, bai, ikastola mugimenduaren beste ezaugarrietako bat, beti militantzia nolabait auzolanaren garrantzi hori hor izan dugu eta oraindik ere hor dago, ez? Eta gainera kooperatiba egiturak ere aukera ematen digu guzti hori aurrera eramateko eta horre profesional eta familien arteko elkarlana, ikastola barrukoa, zein ikastolen artekoa, ez, eta norbanakoaren konpromiso hori eta elkartasuna. Eta bukatzeko, gure eredu pedagogikoaren gainean, ez? Nik uste dut ikastolak referente izan garela berrikuntza pedagogikoan, berrikuntza horretan referente izaten jarraitzen degula, ez? Eta horretarako, guk printzipio pedagogikoak sautatzen ditugu, autometodologikoak egiten ditugu, baina lehen esan bezala horiek guzti horiek ikasmaterialetara eramaten ditugu, ez? Eta ikasmaterial horiek gainera, gure herrigintzaren ideia horrekin, nolabait, hezkuntza sistema osora zabaltzen dugu, ez? Nik uste 3 ideia horietan laburtuko genukeela ikastolen elkartea. Honekin, bide horrek luze segi beza eta mila esker gaur gurera gerturatzearren. Eskerrik asko zuei aukera emateagatik. Dindon! Hau da, Mikel, badakizu. Don, arratzaldeko 8:00, non, Mikelo!